Kaixo den noi, de prodi atxizketan, eta beno, hamen gera 2018ko otsaileko bazkiden zozketarekin, bueno, beste hil bat pasatu da, eta zozketa egitea tokatzen da, zozketain baino lehenagotik gogoratzen nahi dut. Ba, bueno, bazkidez diden nola funtzionatzen duen honek, ba, bueno, bazkietza egin behar da lehenik eta behin gemerauntzian, bazkide izateko 10 euro ordaintzen da, eta bueno, diru horrekin ba pixkate game irauntziaren proiektuari laguntzen diozu, aurrera ateratzen. Eta horrek ze abantaila ematen dizkizu? Ba bueno, adibidez oraingoa da, ikusten ari zatena, ez? Hilero urtebete, bazkietzak urtebete irautzen du, eta urte horretan zehar 12 aldiz parte hartzeko aukera daukazu, eta bueno, tokatzen bazaizu, orrialdean daukagun jolasen zerrenda luze batetik bat aukeratzen duzu, eta bueno, hor gustokoena, eta horrez badago, ba bueno, itzein dezakegu antzekoren bat edo puntu medion bat topatzeko, eta hori xe da, eta gero beste abantaila batzuk, ba zerbitzaria jartzen ditugunean orrialdean, ba beti ere aksesu preferentea izango dute bazkideek, eta bueno, beste zenbait ezaugarri oraindik etortzeko daudenak. Baina bena, gehien bat da gure proiektuari bultzada emateko. Eta bueno, aprotsatu ezazute jolas bat irazteko hilero. Eta bueno, ikuste zute hau dira ilonetako parte hartzaileak. Usten dituzute, hau etxe dira. Eta besterik gabe, ba, zozketari ekingo diogu. Zorterik onen opa dizuet guztioi, eta, bueno, ea norden irabazlea. Bale, ba, lehenengo bazkidea da, lehenengo zenbakia daukana irabazlea. Zorionak hemendik, eta, bueno, zurekin kontaktuan jarriko gara aukera ezazun ze jolas nahi dezun. Eta, bueno, beste hoi esan lasai egoteko, beste hiletan parte hartu ezakezute, orain diba hogazute aukera jolasa tokatzeko, eta ea urrengoan sorte gehiago daukazuten. Hale, urren arte...